elkarte hau Tolosa Motorrek babesten du. Babarruna izan zen protagonista asteburuan Tolosan. Babarrun ekoizleen lehiaketak, Gure Kaiola Elkartearen lehiaketa gastronomikoak eta bazkariak bat egin zuten Tolosako Babarrun kofradiak bultzaturiko euskal jaiekin. Baina ezin zuen falta azoka bereziak. Azokak ere bere tartea izan zuen, Babarrunak edota bere sakramentuak eskuratzeko aukerarik bereziena izanik. Baina ekoizleen lehiaketak izan zuen larunbateko festa hasteko ardura. Goizean goiz, 23 ekoizle ezberdinek beraien babarrunak aurkeztu zituzten, hauetariko onena aukeratzeko. Urtero bezala etorri aurtene bai, eta azkenen egon urtero bezala egoste jauna izatea, 23 ekoizle etorri dira aurten, eta ordu berdinan, urak berdinakin, jartzen ditu egosten, eta ja amaiketako juradua zegoen, esan da, ordu hortako ja prestauta hondi barrunak. Sekretua, azkenen leka ona izan dedila, ez da, sekretua. Gu dena berdin itekeu, ura, olioa, eta suan suabe jarri, oso suabe merdu. De hecho, goizeko 6 jarri barrunak, eta 11 inguru die, 11 indaz dauden. Pil, suabe itea. Zemuzko babarrunak aurtengoak? Egi esan, kalitate honekoa da, bai guzta gutxigo esan duela dela, produzio gutxi batea dela, baina kalitatea ona da, bai. Izan balitu erdiak, zenbat bekatu ditu gaur Euskal Herriak, zenbat bekatu... Lehenik eta behin, inbaiteun 4 puntu kontun hartu, batetik azala, testura, gero haber, saldotsua da hon edo saldatxua, eta bestetik zaporea. Eta hoi bakoitzait puntuazio bat eman, da gero disfrutatzea. 23 parte hartzaile daude aurtengo hontan, hainbesten hartzen ez da erraxe izango, ez? Egia esan ez, eta lehenengo aldia da egitela, eta bastante egiten nahi zait. Bakoitzait puntuazio bat ematea, baina gutxi gora berako bat emango jau, eta haber sortea da. Epaimahikideen hartzen zuen hartzen adosote altzeate? Hemen bakoitza berea ematen nahi da, eta gero ikusiko dugu. 23 produktuta gero zalia dena berdinak izango? Lehenengotan notatzen nahi nahi zerbait, diferentzia, baina 23. ja ez dakit esango izut. Epaimaiak 23 ekoizle ezberdinen babarrunak dastatu ostean irabazlearen izena jakitea besterik etzen geratzen. Albizturgo Alberto Labakak eskuratu zuen babarrun onenaren saria. Bigarren postua Legorretako Jose Mujikarentzat izan zen, eta 3. berriz Zumaiako Jose Mari Aramendirentzat. Oso pozik, zatik, parte hartzen dezuneztiken, beti jokitzen dezu ilusio bat, irabazteko, ez? Eta orduan, aurten irabazita, oso pozik. Nola aukeratzen azte babarrunek harri ona lehiaketara? Leka politentxuna aukeratzen dezu eta aletzen dezu, baina ezer berezirik ez dago, saltzen danan berdina da. Lan egiten duzu babarrunakin? Egiten dut gehien bat barillakin, ez? Hartuakin egiten dut pixka, baina gehien bat barillakin da zaduta. Albiztorren dago mikroklima bat babarrunak ekoizteko? Esaten dute, nik ez dakit, badirudi zerbait izen lehikela sari asko ateratzen diteu, babarrona elkarten gauduen ezkeo azie berdina egiten dugu bai beste herrietan da bai albizturren, orduan desberdintasun hori lurrak edo mikroklimak edo zerbaitek eramen dezake. Aurrez de txapela irabazitako, azaztu Tolosan? Bai, 2000 urtean irabazi nun, lehen da biziko aldiz, da 2005 2005-enen bigarren aldiz. Gero, bigarren da 3. Behin baino gehiotan egin dut, baina hau da 3. lehen da bizikoa da izan. Horraitzezea lanen, ez geha urti bizi, baina azken baten ordu askoko dedikaziokoa ni eta nire familiena da, eta orduan, beti rekonozimentu poli bada sari hauek.
Urtero legez, aurten ere enkantera atera zuten babarrun irabazlearen 3 kiloko zakua. Aurtizuna fundazioa laguntzeko erabiliko da lortutako diru kopurua. Ekuadorren martxan duen gizarte garapen proiektuan laguntzeko. Aurten, 1.500 eurotan erosi zuen zakua Karela Tabernak. Bueno, azkenen gure fundazioan egitekoa da hemen dirua jaso eta gero Ekuadorren proiektu kateatzen juten dian arabera, area bialtzea da, así que bueno, azkenen 1.500 euro hauek de hortako erabiliko diteu. Ekuadorrea bialtzeko, bueno, Martinek eta hango nahi dituzten proiektuak aurrea emateko. Bueno, kaleko umeekin ditugun proiektuak, lehenengo umeak jaso, eta gero sendatu, eta gero eskolan egiten dugu lana bere etorkizuna bermatzeko. Esperatzen duten olako dirutza? Bai, zeia, 3. urtea da, eta poliki-poliki, ohitzen nahi geha, zorionez, horrelako diru gauntza jasotzeko. Muga ez genukan, azken baten da ekintza sozial batentzako eta ni Tolosarra izan dare bai eta beti bertako produktuak eta lantzeko pixkat eta ez zeon nola muga bat. Baina hola atera da eta hola 1.500 da 1.500. Nola junda enkantea? Aurkari gorrak bai zeuden eta ondo, egia esan ondo. Ni ez nago soituta hola enkanteta baina ondo junda. Oain babar nago zertarako erabiliko dira? Igual behar bada tabernan engoitegu zean batzuko, pintxo batzuko, zea bat, egia esan sorpresa bat izan danetzako ere bai, eta bain pentsatuko du, baina aprobetxatuko ditugu. Ezken baten, ekintza sozial batentzako da, eta gaina Martin ezautzen denik, Gondra, nire irakasle izan zen eskolapiotan, eta, egia esan, pozik, sentido hortan pozik. Triangulo plazan babarruneko izle honen aukeratzen zuten bitartean, San Francisco pasealekuan odolki honen aukeratzen ari ziren. San Blas elkartea arduratzen da odolki lehiaketaz, eta naiz eta urte asko daramatzaten lehiaketa antolatzen, aurten 2. urtez babarrun festarekin batera egin dute. 13 parte hartzaile aurkeztu ziren aurtengoan. Aurten itxeiteu 25 urteia, hasi ginela odolki lehiaketa prestatzen, da etorri dira herri guztietatik, Aia, Asteasu, Beasaingoak daude 3, Ezkio Itxaso, Ibarra, Ordiziko 2, Orio, Tolosako beste 2, Zegama eta Zestoa. Odolki horiek epaitzeko epaimaia punta-puntakoa beste behinaz? Nikolas Erretegikoa, Pedro Ruiz, gero Xavier Ruiz sukaldaria, San Blas elkartekoa Javier Lizuain, eta Amarozko auzo elkartekoa Marian Urruzola. Lauoik daude aurten. Udaletxetikan eskatu ziaten aldatu leiken hobeto gozeola odolkikin babarronakin itxea, eta orduan oan aurten babarronakin itxe dugu. Lehenko urten bai ingendun, eta oan beti hola ingo dugu, hemendik aurrera dugu. Momentuz, hotza pikin batekin, bentsat honekin ja hasi pixkat bero haiten, bero sartzen. Momentuz lau gailtza eta bastante guztua, lauak egia esan diferentzia asko aukete. Beti kuarriako laguna esati batea bertze zaila da, no ez, baina egia esan nabarmentu ditea da. Azkenen da probatu hartun bezala ez, probatu. Egia esan bastante diferente dare, bastante berezitasunakin dauzke, baina egia esan bastante ondo. Lehenik eta behin horreak jutea aurkezpena, ja freskun. Gero jude puntuatze hau, intestinoa, estea. Biguina dagoen, o kremosidade puntxo dauken. Gero pasako geha barazkia berin da dagoen, oez, puntxo hori. Gero barruko lotura, hoi biak lotuta, odola lotuta, da dena lotuta, lotura dagoen pixka kremosidade dauken, oez. Gero pasako litzateke zaporea, ona txarra bat ima dau.
Da, geho, ja, azkenekoa da azken gustua, retro gustua esaten bezala. Azkeneko momentun, geho, hoi da geho, gehiago eskati zuen, gehiago eskati zu, o ez. Honetik txarra diferentzia handia aldago. Bai, notatzea. Bastante justua ere denak egia esan, baina, egia esan notatzea. Diferentzia pitingo horretaz egia esan, nahorran ditut, ja, egia esan. Beste probatuta gero denak zaldia berdinak. Azkeneko momentu dute esango izut, baina normalean egia esan pixkat aguan nekatzea, ez? Baina batzutan dauke, uda, ogia pixkat, sagarra, hoi pixkat, palagarra pixkat garbitzeko, ez? Horrekin laguntzaz, uste ozteingo da, uste bait. San Blas elkartearen odolki lehiaketa Beasaingo Olano Arategiak irabazi zuen, eta bigarren postua Ezkio itsasoko Jesus Maria Debak eskuratu zuen. Bai, oso gustora, honek ilusia egiten do beti. Eta gero lanare ekartzen do, eta gutzako onura bada. Bai. Nola egiten dezu ezueko odolkia, ze berezitasun dokaztuen odolkia? Berezitasunik azkenen ez errez. Urte askotako esperientzie eta mimo asko kineikia, eta lehen gaiak onak erabiltzea, hori da gure sekretori principalena. Lehiaketako egunean, nola erabakitzen da, odolki bat ekarri edo beste ekarri? Egiten ditugu hiru edo lau odolki desberdin edo desberdinetako odolkik, eta probatzen ditugu karnizerin, eta honena iruditzen zaiguna hori aurkezten dugu lehiaketara. Zuentzako pentsatzen dut importantea, ez, olako sarik irabaztea, ez, alde batetik izena, salmenta? Bai, gutzako oso importantea, gaina Beasaindik kanpore irabaztea beste onura bat, beste fama bat ematen dizu, eta oso gustora guretzako izenak gehiago zabaltzen da, beste herritan. Zure izena azalduta? Bestalde, Babarrun kofradiaren lanari esker, bigarren urtez Euskal Jaiak ospatu ziren Tolosan. Artzai Andrez jantzi zen herria, eta erraldoi eta buruhandiak kale jiran ibili ziren herrian zehar. Horretaz gain, udaberri dantzataldeak dantza ikuskizuna ere eskaini zuen. Bai, azken baten ikuste genuen gaztek oso modu pasibo baten edo bizizutela aste hau, eta iruditzen zitzaigun Tolosarro gainean deneako animatze gehala, bazatik ez egun honetan bai. Eta orduan hortako intitego goza gehiago, sare sozialetan aktibo gaude, eta saiatuko gehorten bai, maila hori mantentzen. Zein da gaurko daukazen asmoa, ez? Pixkat doan hemen dantza saioa dago, gero kale jira, buruhandia, kontatu guzu zen den egitera hua. Bai, udaberri dantza taldekok bai animatuko igue pixkat giroa, bihaiek kale jira erraldoi bat ingo gure aldezar guztitikan, eta dantzatzen jakiten dakienak eta ez dakienak, animatutuko ja, eta musika, dantza, festa eta jana. Baserretaraz jantzi eta etortzeko deia luzatu zen, eta deia horrek erantzuna izan du. Bai, lehen urten luzatu genuen lehenengo aldiz, eta pixkat beldurrak kine edo geunden, jendak nora erantzun gozun, baina egia esan oso kontentu gaude eta oso pozik, jendak benetan ondo erantzun dulako, eta horten bai, behintzat gazte jendea bai animatzeala jantzita etortzea, eta izan azken baten gure helburu ere bai, eta ber pixkanaka heldukte bai, jantzteian, eta ja denak polikia egite deun dena, guna. Gaur bazkaltzeko hornak? Bai, noski. Baita biharre bai. Hortako astea dauta, kasino neongo gea gero elkartekok eta hortxe bazkaldoko egiteu Babarrunak. Baina bada ekintza bat herria biltzen duena. Tolosako Babarrun kofradiak Babarrun katilloak banatzen ditu. Gerturatzen den orok, lehiaketan parte hartu duten Babarrunak edota kofradiak berak eramaten dituenak dastatzeko aukera izaten du. Guztira, 60 kilotik gora Babarrun banatzen dituzte. Igandean, gure Kaiola elkarteak izan zuen protagonismoa. 31. Tolosako Babarrunaren lehiaketa gastronomikoa ospatu zen. Ekoizle lehiaketan garaia izan zen Babarruna erabiltzen da, eta elkarte desberdinetako bikoteek sukaldatu behar izaten dituzte. Lehiaketaren ondoren, zerkausia jendez betetzen da Babarrun bazkaria egiteko. Bueno, 28 izan dira sailkatu direnak. Izena eman zuten 36 bikotek. Hoiekin egin behar izan genuen zozketa. Lehentasuna dute, aurreko urtean parte hartu ez dutenak, eta horietako zeuden 17 bikote. Gainetzeko guztikin zozketa egin behar izan genuen aurreko astelenen, elkartean bertan, eta horiekin osatu ditugu taldeek. Etorri die, Tolosaldeko desente die, hemengok,
Donosti aldetikan, napar batzuk ere, Bizkaitikan ere Mungiatikan etorri da beste bikote bat, atzo, hemengo lehiaketan, ekoizleen lehiaketan, lehiaketa irabazi dunaen babarruna die, orduan, babarrun horiekin kilo bana ematen diegu aurtengo lehiaketan parte hartzen duten sukaldeariei, eta hori da guk ematen dieguna. Babarrunak eta gero sua eta hori ere guk eskaintzen diegu, handikan aurrera, beraiek beste osagai guztik ekarri behar dituzte. Urtero izaten dugu, ospe handiko sukaldarik parte hartzen dutenak epaimaien, hauten ditugu Berazategi, Zuloagakoa ere bai, Hilario, Oñatitikan ere etorri zaigu Zaballuzeko sukaldarie, Donostiko Xarma jatetxeko sukaldari bai, hola 7 bikote bat osatu arte, bai. Bai, sarian, 3 sari ditugu, lehendabiziko saria, 200 euro txapela eta garaikurra, bigarrena 200 euro garaikurra, hirugarrena ere garaikurra eta 100 euro, eta gero Babarrun kofradiakok eskaintzen dute sari berezia Tolosaldeako aurrenak sailkatzen duenari. Babarrun lehiaketan parte hartzen ari zara, lehenengo aldia daukaztu hona etortzen zana? Bai, lehenengo aldiz. Bai. Nolatan animatu zate parte hartzera? Ospe handiateko lez hemengo indabak probatzen etornaz. Bizkaiten beste erara batea itzen da, eta ikestera besterik ez. Ze modu bate egiten direla aipatu duzu hemen, nola egiten dituzuzuk babarrunak? Bizkaien itzen dire iketzagaz, putxeratan, oia fearrobeare esaten dana, eta ez da erabiltzen gazik. Han itzen da iketzagaz, eta beste indaba bat, eta ingrediente desberdinegaz. Hemen indaba bakarrik eta botaten dira txarrikiak. Gaur nola izaten? Gaur, zeuen erara, hemen itzen da erara, eurok bakarrik, olio pixka bat, kinpulea, eta indabak edo babarrunak. Ez besterik ez. Irabazteko asmotan edo? Horretan etorro gara, oin. Asko dira daitu, baina erabaki, guk ez duitzen erabakizea, epailea baino. Momentu ez ondo. Dena ondo. Kontatu iazte, noiz asistaten prestatzen, nola asistaten? Hasi gea, 9:30 galdea, hasi gea, jarri dugu babarruna zutan eta gozaltzea jungea. Horti aurrea, eonian. Pauso jarraitu behar dira babarrun batzuk egiteko? Pauso gehiagirit ez dago, pixka bat zaitu eta amodio pixka bat eman, goxo. Ez dakit, lehiaketan parte hartzeko txura daukazuen, nolatan parte hartzen duzuen lehiaketa honetan? Alde guztietan parte hartze dugu, bai hontan eta bai beste batzutan. Datorren astean adibidez, Ibarran da txapelketa eta, jendea azaltzean da animatu denak. Irabazteko asmotan edo? Beti daukagu irabazteko asmoa, beti. Horretarako gaude hemen goizetikan, maitasun guztiekin babarrunak zaintzen. Babarrun lehiaketan parte hartzen, nolatan entorrezate parte hartzera? Dabizko urte batzu parte hartzen. Eta urteine sorte hon tokatu inga eta, mentxe gaude. Nola izate babarruna prestatzen, zein da zuen sekretua? Sekretuik ez dago, hemen dago pazientzie, suabe, eta, babarrunak beak aintzen du azkenen nola jokatu. Zer behar da babarrun batzuk prestatzeko? Pazientzia eta zu benin. Ez horrezate zuek, nola izate goiza pasatzen? Goizeko 9:00 hemen genden, eta lehendabizi babarruna eta urakin eta kondimentuak behar dienak jarri martxan, eta pixkanaka. Honek, denbora pasan. Beste urtetan tokatzen zait etortzea larun batetan, alean
aukeraketa eta sarian, ez? Eta egia esan atzoz ditzan etorri eta gaur tokatu zait, eta egia esan babarrunalea dago zoragarria, benetan, osea, izan da hori guztitan zegoen oso osorik, eta oso haragi hori karnosuakin da oso goxua. Egia esan zaila egin zaigu aukeratzea. 28 zenuzkaten probatzeko, ze prozedura jarraitzen da epaitzeko garaian? Pixkat, hombre, faktore asko dira, alde batetik, hori, lehengo gauza da, alea nola da hon, ez? Osotuta, azala, gogorra da honea, hor bukaeran gehatzen zaizu zatitxo hori hartuta, egia esan, detaile txiki-txikia dira, ze, azken finean denak oso goxua daude, baina aukeratzeko garaian, egia da, geratu behar garela, detaile txiki horiekin, ez? Eta gero, egiteko garaian ere, pixka salda ondo loditua egotea, dena, konjunto horretan fijatzen gara, ez? Ni goizean etorri naiz goizetik, hauek etorri aurretik, eta naiz ikusten, eta galdetzen nola egiten zuten, eta izugarriena da, ale berdinakin nola somatu daitezken hanbeste matiz ezberdin, ez? Azkenean da, batzu tipula, beste batzu porrua, beste batzu txalota bota diote, zenik galdezka biltzen naiz, ea zer egiten dute, baina ez zaizkia gauza asko gehitzen babarrunari, ez? Orduan, bakoitza, nola noiz botatzen dio onura, noiz zenba denbora ukitzen du, nola mugitzen duen kazuela, ze kazuela mota dela behitzen duten, azkenean faktore asko dira. Errexeztan alde irabazlea aukeratzea, ados altzinaten? Egia esan, azkenengo lauak aukeratzea, errex egin zaigu, ze denek eukidegu, eukidegu garbi zeintzu zian, ez daude zalantza asko egon. Gero bukaeran lauen artean, pixka gehiago kostatu zaigu aukeratzea, azkenengo lauen artean, baina orokorrean garbi eukidegu guztien artean. 28 babarrun ezberdin probatu ostean, epaimahaiak hoberen aukeratu zuen. 31. txapelketa honetako 3. postua Ibarrara joan zen. Xepra elkarteko Juan Carlos Aretxaga eta Alberto Zubelzurentzat izan zen. 2. saria Agustin Otegi eta Mikel Gorostiaga Tolosarrentzat izan zen. Eta urtengo sari nagusia, Altzako Gure elkarteako Josu Alvarez eta Luis Albainak eskuratu zuten. Tarte hau Tolosa Motorrek babestu du.